Amaia Sarroia naiz, 25 urte ditut, Donostiarra naiz eta Donostia Zinemaldiko hautespen batzordeko kidea naiz. Nik ez dakien aurrean batzenik, pelikulak ikustea zure lana izatenetako oso polita eta ez nekien hori lana izango zenik. Betidanik zinema gustatu izan zait, ikasketekin hasi nintzenean ba hori ikerketa munduan eta guzti hori ba, pixkat horretara bideratua nengoen, baino ez zinemaldiaren gauza oso ba, gauzak horrela hasi ziren, praktikak hemen egin nituen, gero urren urtean berriz ba, beste gauzatzuk egin nituen, eta bueno, ba, gaur arte. Sorpresa handiz, ez nuen espero, ez nuen espero inondik inora. Eta, bueno, banekien gauzak aldatu egin behar zirela, profesionalki beste gauzatzuk egin behar nituela, hori banekien, baino ez nekien hautespen batzordearen orduan izugarrizko ilusia egin zidan, eta oso pozik jarri nintzen, eta momentu hortatik onaren jo, beti egon ez pozik, ja, horrekin, bai, bai. Nik uste eta erronka nagusia taldearekiko, baina bertan zuen bat zortzi ikuspuntu horietara ba, berri bat ematea, eta ba, horren neurrian ba, bueno, ba, nire gustoak edo nik pentsatzen dena ba, pixka bat partekatzea bereekin. Eta pertsonalki ikastea, zen eretzako hau izaten ari da, hasieratik honeaino eta gelditzen zaidan hori nikan, ba, ikastea denbora guztian. Nik uste dut erabat pertsonala, niri ez dizkidate eman erabat pertsonala da, egia da batzuk ba, zinemaldia ezagutzen dezula, badakizu ze ba, zertan zauden eta zer erakutsi nahi duzun edo ez, baino ez. Oso pertsonala da eta bakoitzak gure gustuen bai arabera egiten du. Ba ondo, hori gutxinaka, egia da orain momentu honetan ba hilabete klabeak dira. Ze orain guztia jasotzen dugu eta ia guztia ikusten dugu. Baina orain arte daukaguna, bueno, ni oso pozik nago, nire asko gustatzen zait eta nik uste jendeari asko gustatzen dugu dela. Niretzako bai, niretzako, eta nik uste nire lankidentzako ere bai, baina bai, noski bai, eta azkenean beste pertsona baten lana da, eta zuzure etxan ikuste duzu edo, eta bai, nik uste ez daia dela, baina bueno, egin behar da ere bai, zebestela pelikula guztiak ez dira, egon, osake, bai. Bai, nik uste bai, oso interesgarriak eta gauza oso, bai, oso desberdina, bai. Ikerketara bideratutako master bat egiten dut, eta bueno, ba, etorkizunan doktoretak egitea gustatu gelitzea dake, baina, karo, gauzak horrela sortatu dira eta ez dakit nola joango diren, baina bai, printzipioz hortan nago. Ez, osea, bueno, gustatu, bueno, pila gustatu gelitzea dake hori egiten, ba, hori, aleitea, baina ez daukat begirik horretarako. Gustatzen zegeiago irakurtzea, pelikulak ikustea, eta guzti hori idaztea, baina ez egitea ez.